Aiba, ze da hau? Hau argitxasuna. 40 urte kaja barruan, eta pentsamendu ugari nere buruan. Hau hotza, baina esku ertian bai goxo. Zein ez da egoten inon magalian babestuta oso? Ai! Oin bai aske! Hainbeste eskutatik ibilitakua, eta oin inoben ere eske. Hainbeste aparatukin inguratuta, eta inguruko SMS-ekin konturatuta. Españoles. Franco ha muerto. Pare bakainan ostian, hauxe da entzutia guraban musikia. Etxekoatik urri, eta lagunetik gertu. Laguna familia barrixa izatien modia ez ete daba gertu? Zuek? Ziren daune kanikiak hemen? Ze kanika? Poltsika neukan da ez dakizela gertuan hemen. Hone bizitzi aukilen baden, zen bat gauzak ikusiko,